Yes. Ben? Gaur, apirilaren 12a, Eibarrera etorri gara. Zer dago asteburu honetan Eibarren? Korrika pasatuko da, seguru. Ez dago zabat. Euskal Herriko itzulia, etapak. Ah, bai. Ia. Bai. Zubarria, bai. Hori bakarrik? Bai. Hori da, gaur komentatu arrela nena, ez? Eta plazatik gaztetxera. Ah, jode. Vale, vale. Hori ba, gaur, Eibarren plazatik gaztetxerako bigarren final horrekoa jokatu gara. Aurkeztu ditzagun protagonistak, ez? Bai. Zintzuk dira? Mikel Iturrioz eta Antxon Aizburua. Oian Arana, Peru Aiartza. Eta Aner Peritz eta Aitor Sarriegi. Osa, Aitor Tatiegi. Motxila hartu eta hortizi hartutia mundua ezagutzea. Badira hilabete batzuk atera zinetela zuen herritik eta pasatu zuen Europa, Asiara iritsi zarete. Aitorrek gustua daka, ba, heltzen den tokira bertako hizkuntza ezagutzeko, bertako jendiakin egon, momentua bizitzeko. Eta Peruk aldiz nahi zau dau, pues, argazkiak atera, Twitterera igo, Instagramera igo, bai, bidaia bizitzeko bi modu desberdin dazkazue. Batak mundu errealian, da bestiak mundu virtualian nahi zau dau bere bidaia bizi. Bidaia zigenuenetik, denbora eztenez gutxi, zu ezagutzen Peru didazu, jada nahikoa erakutsi. Nola gaur arte ez duzun izan hemen nahikoa zurtzi. Bizi ez dezun zerbait nahi dez, naizta kontatu asko indezun, zuk bizitu duzu gutxi. Europan hasi ta hasiara Juan, Aitor eta Peru. Eta oraingu etxetik urrun gaude geraien eredu. Eta hemendik bizitakoa ara bida
bizitako ura igotzen dut, biok irabazten dugu. Beraz gaur biok behar genuke modu honetan gustura. Hori horrela ez tegu eta Peru egintza zutu da. Kontu berri bat etorria zait, zure zurearekin burura. Bizi ez dezun zerbait nolatan kontatuko diezu ba. Zer da gaztetxe batek eskaintzen duena? Gauza on asko eta 11 problema. Baina joateko ez da izan behar pena. Oraindik egiteko baitaukagu dena. Diruaren atzetik guztiok gabiltza. Horrekin antolatu behar da bizitza. Horretarako lortu behar da jakintza. Baina zeinote degu aldatzeko giltza. Sinisten ote duzu jainkoren batean? Jainko ugari ditut etxeko partean. Aita aurrean daukat hemen bapatean. Mezu botatzen daude beti atakean. Bizitzarik ba alda hause eta gero. Gozatuko duzunik etzazu espero. Hori gezur galanta degu honezkero. Beraz gozazazu hau libre eta bero. Zer egingo zenuke Urkullu bazina? Ba ez berak einduen destrozo berdina. Baina emakumea naiz eta jakina. Ez naiz izango inoiz ura bezain fina. Tosta banatuago. Ta hori Urkulluren eskuetan dago. Baina botatzen dugu eta gero klaro. Izango dira gero zautxune gehiago. Zuretzako esaldia hau da. Eskerrak aula garen, erantzi eta jaten uzten garen. Anariren. Lagun taldean izaten dugu, nahiko bero zein abaro. Baina ohean sartzen gerata, ziurtasunak akabo. Dena da duda, dena zalantza, zenbat ideia igaro. Biluzik nago, arropa gabe, alare indartxu nago.
axola du aula banaiz, zuen artean banago larai, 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 larai. Zuen artean banago. Sarri akatsak egiten dira, eta bukatu etxita. Aseran zeuden ziurtasuna, bapatean erantzita. Orduan gogor joan oidira, orduan gogor joaten zaigun norbere autokritika. Baina minorok edukitzen du bere alderdi polikia. Nigan sinesten ikasiko dut zer horrek irakatsita, larai, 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 zer horrek irakatsita. Zue bizak bizi guztiko lagunak zarien. Adiskideak, ja urte batzuk badaroia zuez jubilauta, auzo berian bizi zarien, auzo berian indo zue bizitza, da arratsaldero ateratze zarien zuen etxepareko plazara edo parkeran banko batian eseri da, kontua kontau, notizia komentau da, jendia pasatzen ikustera. Baina gaur egun diferentia izan da, Aner pizka triste, etorri dara sumatu da sumik, eta gaur ditzazu. Aner, ze pasatzen hartu bat? Da, antza ganez, bere familiak esan detza, sarretxe batian sartu nahi da bela. Ja, babiok dauzkagu, horren beste urte, gaurko notiziakin zukze barne sute. Zaharretxea ez da ainiun hain kutre, berri txarra denikan anerreztet uste. Angustia eginda emango dizute. Baina emanari ezin, daukatenik ken, ez dakit besteekin bakarrik ekiten, ez dakit emateak lagunduko diten, ez dakit eta ez dut jakin nahi jakiten, gustorago bizi naiz nirea egiten. Zurea egiten pozik bizi zera joño, horretan jartzen dezu nahikoa empeño, baino etzaitez izain hain makur, hain nioño, obedezu jutea zaharretxeraino, zure etxean karga sentitzea baino. Bai eta horregatik ipintzen naiz gorri, baina eske hau etzaio gustatzen inorri. Agindua da ta zer eingo zaio horri, zaharretxe aldera egin behar dut korri, ta zuk ezin alde
bera bezarete amalago amogosturten bueltan zabiltzana. Galdu da martxoak 8a, da atera zarie biok kalera manifestazio batera lehenengo aldiz zuen bizitzen da. Ta sentitu dozuene izan da babesa, indarra eta belua. Holan esan dizu Antxonek, Aitor, mundua jatera goiz. Eguna prestatzeko egin dugu lana, ta aitak egin digu bazkaltzeko jana. Mania da lehenik, fina da programa, joaze euforia sentitu dudana. Orgasmo berikan ez dago aiama, orgasmo berikan ez dago aiama. Orgasmo zer den ez dut seguru zeharo, baina ederra dela daukat nahiko klaro. Manifa egin dugu ta jada akabo, ni gustora nagota zu gaur gustorago. Ni ez jatearekin ni konforme nago, ni ez jatearekin ni konforme nago. Irentxiko zintiuzket ta beraz gotortu, nere gaurko afana ezin ditut lotu. Zer egin behar degun, jadanik zait otu. Gure ekintzak eta gogoak gogortu, ahoz esandakoa ekintzekin lortu, ahoz esandakoa ekintzekin lortu. Pena esan duzuna ez da gure esku, nola lotzen gaituzten sarri horren estu. Jakin ezazu naizta ezin den baztertu, burruka behar dugu gogotik aztertu, ta aulen artean aulak babestu, ta aulen artean aulak babestu. Obeleen manifa azkena bai.
balitza, hobeleen manifa azkena balitza. Mil esker gozatu dut ta gainera nola, naiz da ibili naizen sarri ola ola. Influencer izan naiz Instagramak mola, gero topagunean edan dut alkola, ea ba itzuleran ez dagon kontrola. Ea ba itzuleran ez dagon kontrola. Bravo! Zona! Itzela, itzela horko ere bai? Gero eta hobea dira saioa. Bai, ba, final bakarrik falta zaigu. Bai, zango ba finalean gola? Final izango da, apirilaren 27an Debako Gaztetxean, baina ez pentsa finala bakarrik dugu dugunik bertan, eh? Egun oso egitaragoa dago, bazkaria, saioa goizean, saioa arratsaldean, kontzertuak, DJ-a, bueno, eta gu. Osea, hori ere aipatzekoa. Besterik gabe, denak zabete egon bia duda, eskerrik asko final horrekotan eta aurreko saioetan ere etorri zareten guztioi, eta finalan ikusiko dugu elkar. Buen arte. Eskerrik asko. Paulem? Viva, Gatti!